nolaz eta erabakita dagon gure kontsumitze eta xahutze maila jaitsi gabe, tal balimada kontsumitze eta xahutze maila hori handituz alden guztia elektrifikatzea, adibidez trenbidean elektrikoa da logikoena, baina trenbide batzuk elektrifikatzea garestiagoa da beste formulak baino, bueno, hoietarako badirudi espezifiko izan daitekela hidrogenoaren teknologia hau. Oso importantea da, ba, multinazional handi hauek apustu hori egitea erabaki dutelako. Aztu gabe, multinazional horien negozio zentrala segitzen dula energia fosilak konsumitzea.